Janire eta Vanessa dira, Sestaokoak. Antzekoak dira euren kasuak. Orain urte bi lana zeukaten, Vanessaak finkoa. Krisia zela eta behar barik geratu ziren, eta beste lan baten bila hasi ziren. Baina haurdun zeuden eta ez dute lanik lortu. Orain urte terdiko ume bana daukate eta 700 eurotik gorako alokairua ordaindu beharra bakoitzak. Jasotzen dituzten laguntzekin ezin, ostera. Eta lokelua ez badut ordaintzen egongo naiz kalean eta ez dakiz. Nire seme-alaba ez du merezi hori. Hemen benetako gauzak kontatzen dira eta eske gauza hauek pasatzen ari dira, ez gu bakarrik. Sestaoko udalari alokairu sozialeko etxe bat eskatu diote, oraingoz hori delako ordaindu dezaketena. Udala esan dit ezin dudala zer egin. Nire kasua ez dela urgentea esan du. Ez daukat aukerarik, ez dakiz zer egin. Baina egin dute zeo zer. Janire eta Vanessa kameren aurrean berba egiten ohituta egonez arren, gaur Berriotxoak elkarteak babestuta, publiko egin dute Sestaoko udalari egin dioten eskakizuna. Ez beste bat gelditzen, egin behar dugu.